Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 19 osteguna da, eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik gurekin hemen Joseba Beitia izanen dugu, Joseba Beitia Reino Gourmeteko koordinatzailea da, eta pasaden astean Nafarroako tokiko produktuen 8. astea izan zen, eta honen balorazioa ginen digu Josebak, eta bestetik Laura Andresena, Baztango udaleko gizarte langilea dena, eta Baigorriko eta Baztango bigarren topaketak ospatuko dira Baigorrin urriaren 20-tik 22, eta honen inguruan hitz eginen digu. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1878an peseta ezarri zen Espainian diru ofizialtzat. Urte batzuk geroago, 1987an Astelen Beltza, New Yorkeko burtsak 500 puntu baino gehiago galdu zituen. 1929ko krasharen ondoren erorketa latzena izan zen. Egun berean, baina 1989an Camilo José Celak Nobel saria lortu zuen literaturan. Eta bukatzeko 1997an Frank Gehry arkitekto estatuatuarrak diseinatu zuen Guggenheim Bilbao museoak ateak ireki zituen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean sexu aniztasuna hirietatik at. Iruki Larroxaren eskutik sexu aniztasuna hirietatik at hitzaldia eta tailerra. LGTBI+ pertsona gehienok hirietatik at sortu gara. Herrietan sortu, hazi eta biziraun izan gara. Herrietako dinamika itxiek hirietara erbesteratu gaituzten arte. Azaltzen dute. Halaber, Armairutik plazara dokumentala eta ikastetxeentzako proposamen didaktikoa aurkeztuko dira. Arratsaldeko 6etan Etxarriaren atzeko kulturretxean. Ostiralean batetik ez dok hiru akustikoan. Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osatutako bikote artistikoak ez dok hiru ikuskizunaren bertsio akustikoa eskainiko du Txantreako Saletarren antzokian. Emanaldia arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 6 euroren truke eskuratu daitezke. Bestetik Basotik itsasora dantza ikuskizuna eskainiko dute SCNO Bik eta Dantzazek. Sorkuntza koreografikoa eta zinema uztartzen dituzte formatu berritzaile batean. Saio berean, ikusentzunezko emanaldi batez gozatzeko aukera eta dantza ikuskizun baten antzezpena. Antsoaingo antzokian eskainiko dute arratsaldeko 7:30 6 euroan. Larun batean batetik hitzaldia. Gazteak eta herri ekimenak mugaren bi aldeetan. Baztango gaztetxea eta Baigorriko Basa Haizea elkarteko kideen eskutik. Goizeko 11:30 Elizondoko Amnestia elkartean. Sarrera librea. Bestetik berrerabiltzearen artea. Urriaren 21ean arratsaldeko 5 eta 8 bitarte berrerabiltzearen artea tailerra egingo dute biltokin. Jarraian NBT 23 final laurdena Leitzan. Leitzako herri aretoan egingo dute Nafarroako bertsolari txapelketa final laurdena, arratsaldeko 5:00. Amaituz tailerra aurrendako sormengunea. Bali berdea, terrapiun txipiak, Sandu Zelaiko Zibi Boxen arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte duten aurrentzat, 2 eurotan. Haur eta familiendako antzerkia, untxia eta koiotearen abenturak. Iturramako Zibi Boxean arratsaldeko 6:30. 3 euro aurrez izena eman da. Igandean, aste amaitzeko mendi irteera, Kareharria Nafarroan. Mendi irteera antolatu du Biltokik Urbasara. Kareharria Nafarroan ezagutzeko ibilaldia egingo dute urriaren 22an igandean, goizeko 8:00 3:00. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak errenta ertainei beherapen diskala egitea proposatzen du, inflazioaren eragina arintzeko. Ogasuna PFE-Zaren tarifaren deflaktazioa eta gutxieneko pertsonal eta familiarren igoera aztertzen ari da. Aristi sailburuak dio justiziazko neurria dela. Jaurlaritzak aurrekontuak luzatu nahi ditu, martxoan onartu arte. Argazki nagusian,
Ali ospitale arabiarren aurkako bombardaketa batean hildako palestinarren gorpuak Gazako Al-Shifa ospitalean daude. Titularrean, Israelek amoreman du Ameriketako Estatu Batuaren aurrean eta laguntza humanitarioa Gazan sartzen utzi du. Eskuineko berrietan batetik CISek garaipena eman dio ezkerrari hauteskunde errepikapen batean. Bestetik, Nafarroan erregistratutako bizi testamentuak 17.500 baino gehiago dira. Jarraian, Olaztiko 78 urteko ehiztari bat hilda usategi batetik erorita. Beste berrian, 3 mamografo berrik tumore txikiagoak antzemateko aukera emango dute. Bean, Nupeko irakasle ikasleek naturan oinarritutako hezkuntza bultzatzen dute. Eta bukatzeko futbolean Osasuna Magnak irabazi du 0-3 Jaenen, eta Areto futbolean galdu gabeko bakarra izaten jarraitzen du. Diario de Navarrako titular nagusian, Israel Egiptotik ura, elikagaiak eta botikak Gazako sarrerara sartzen da. Podemos alduk herrialde hebrearrekin harremanak etetea eskatzen dio Sánchezi. Munduko ekonomia dardarka dago gatazkaren balizko hedadura baten aurrean. Argazki nagusian, Benjamin Netanyahuk Joe Biden hartuko du Tel Aviv aireportuan. Bidenek Israel errugabetzen du sarraskitik. Etxe zuriak ere jihad islamikaren suziri huts bati egotzi dio ospitale baten aurkako erasoa. Eskuinean batetik 16 urtetik berakoen aurkako sexu erasoek gora egin dute Nafarroan. Bestetik UGTek eta Comisiones Obrerasek oniritzia eman diote Volkswageneko hitzarmen berriari. Jarraian, PFZ-aren tarteak errentartainak eta baxuak arintzeko egokitu dira. Gobernuak inflazioaren ondorioak arintzeko deflaktazioa aurreratu du. Bukatzeko, Olatzagutiako bizilagun bat hil zen usategi batetik erorita. Garako titularrean, Biden Israelekin lerrokatzen da Al-Ali ospitaleko sarraskiaren aurrean. Presidente estatubatuarrak Israelgo bertsioa besarkatu du eta jihad islamikako koete bati egotzi dio sarraskiaren errua. Gazako gobernuak jakinarazi du Israelek aldez aurretik mehatxu egin ziola erasotako ospitaleari. Argazki nagusian Benjamin Netanyahuk eta Joe Bidenek elkar agurtu dute Amerikar Estatu Batuetako presidentea aireportua iritsi denean. Ezkerreko berrian, gazteen osasun mentalerako baliabide gutxi okerrera doana. Bean, Idurrez Isabel, Euskalgintza Kontseiluaren idazkari nagusiak dio, erasoa koska bat igotzen doala ematen duela. Alboan, zaintzalana okerra gordaintzen zaie migratzaileei. Bukatzeko Andueza lehendakari gai ofiziala izanen da. Berrian, argazki nagusian Jordania. Joe Biden eta Benjamin Netanyahu gerra kriminaltzat jotzen dituen kartel bat atzo protesta batean. Titularrean, Israelek ontzat jo du Egiptotik sartzea laguntza Gazara. Joe Biden, Ameriketar Estatu Batuetako presidenteak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroaren bertsioa babesten du. Beko argazkian, Idurrez Isabel, Kontseiluko idazkari nagusia, hizketan sindikatuetako ordezkariak alboan dituela atzo Bilbon. Tituluan, sindikatuak ere oldarrari judizialaren aurka. Langileen ordezkariek euskaraz lan egiteko eskubidea defendatu dute, eta Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4 antolatu duen manifestazioa babestu dute. Ezkerrean batetik lurzaindiak laborantza lur batzuk saltzea eragotzi du Senperen. Bestetik Volkswageneko langileek heldu den astean bozkatuko dute lan itunaren gaineko akordioaz. UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek ontzat jo dute zuzendaritzaren proposamena. Jarraian, estereotipo arrazistek ez dute aldatu migratzaileen inguruko iritzi orokorra. Bukatzeko hizkuntza ereduei eustea atzera pauso bat da, ikastolen elkartearen ustez. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Comisiones Obrerasek eta UGTek lan hitzarmen inguruko aurreakordio lortu dute Volkswageneko zuzendaritzarekin. Larunbatean batzarra eginen dute aurreakordio horren edukia azaltzeko eta datorren astean galdeketa izanen da. Beste berrian, gaur hasiko da aurren aurrean helduok heldu ekimena. Helduek aurren hizkuntzaren ikaskuntza eta sozializazio prozesuan duen eraginaz sentsibilizatzea eta hausnartzea da topaguneak antolatutako jardunaldien helburua. Amaitzeko antzerkiaroa udazkeneko kultur proposamena. Urriaren 25-etik azaroaren 22 bitartean euskarazko 5 antzezlan eskainiko ditu antzerki zikloak.
Emanaldiak Nafarroako Antzerki Eskolan izanen dira eta sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gaurko eta biharko guraldia entzun dezagun orain. Ostegunean hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin, batez ere egunaren lehen zatian eta mendebaldean. Horri esker, temperatura epelarekin jarraituko dugu Kantauri isurialdean, naiz eta koska bat bera egingo duen. Zeruan hodei ugari izango dugu, batez ere arratsaldean eta gauean. Orduan fronte aktibo batek euri ugari utziko digu ia denean. Goizean han-hemenka eta noizbehinka euri apur bat egin dezake. Ostiralean euria egingo du eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Goizaldean haizeak mendebal hego-mendebaldetik joko du, baina goizean mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta indartu egingo da. Norabide aldaketa horren ondorioz, hodeiak ugarituko dira eta zaparradak iritsiko zaizkigu, batez ere itsasertzetik gertu eta ekialdean. Temperatura maksimoak 15 eta 18 graduren bueltan ibiliko dira. Gauean haizeak berriro ere hego-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Joseba Beitia dauka gurekin, Reino Gourmeteko koordinatzailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu ondo? Ondo, pizka bat deskantzatuta. Iruñeko tokiko produktuen asteak egitarau betea eskaini zuen pasaden astean, urriaren 9-tik 15-era, ez? Eta eginen diguzu pixkat kontatu egitaraua, zer nolako gauzak egin zenituzten, eta gero balorazio orokor bat. Beraz, aste hau antolatzen du Iruñeko udalak Reino Gourmetekin batera, baina ere badituzue beste erakunde eta entitate laguntzaile, ez? Bai, ezinbesteko laguntzaileak, beste ez ginuke burutuko. Eta batez ere, Reino Gourmet intiakin, eta gero Iruñako udalakin pizka bada azkenean elkarlan sakonena, baina gero parte hartzen dute Nafarroako artisauak, agroalimentarioak, Nafarroako ekoizle ekologikoak, CEPAen, elkartea, eta gero baita ere Bizilur ekoizle etxeko ekoizleen elkartea baita ere. Hiru talde horrekin lan egiten dugu. Torre dia pizka bat denon artean egiten duguna da azkenean, aste hontako ekintza nagusia da azkenean merkatuko ardatza egituratu. 8. astea izan da urtengoa, azoka hau errepikatzen duzue urtero edo nola? Urtero egiten dugu, 8. urtean, eta izaten da beti urriko Pilarikako egun, festa egun edo puente hori aprobetxatuz. Pizka bat helburua da azkenean Nafarroako tokiko ekoizpenak agroalimentarioak eta Nafarroako toki ezberdinetakoak hori pizka bat Iruñeko Gaztelunparantzan isladatu. Alde batetik, bertako jendearentzat, baina baita ere pizka bat izatea, espilu bat, kanpoko bisitari guztiak, garai hortan pizka bat mugitzen dienai, erakusleiho polita izateko baita ere. Eta da batez ere hori da ardatz nagusia, non helburu nagusia bat hori da, baina bigarrena dudarik gabe, ekoizlea dira, agroalimentarioak, tokikoak, normalean txikiak, eta guentze beraientzat ere ekintza hau da oso garrantzitsua, azkenean da salmenta, da azkenean beraien produktuaren valorizazioa, zuzenean azken bezeroari, eta komertzialki edo salmentaldetik ondo baldin badijoa, beraientzat helburu nagusietako bat osatuta dago. 45 ekoizle baino gehiago, ez, egon dira? Bai, 45, 44 ekoizle, gero izan dugu baita ere gonbidatuta bestelako denda bat Nafarroako Iruñakoa, eta gero izan ditugu baita ere informazio estana, joku antzako, nekazaritza, ekoizpen integratuko nekazaritzako stand bat ere pizka bat azaltzen zuten zein den beraien hori. Ekoizlea dira ardez nagusian esan dudan bezala, eta gero osatzen ditugu bestelako nekazaritza edo tokiko produktuak edo bestelako arloekin. Egitarau zabala prestatu zenituen, horretaratik produktuak saltzeaz gain, produktu dastaketa ere egin zenuten, ez?
Bai, helburua pixka bat zen, produktua Gaztelun Parantzan erosi izan zakezuen, azkenean gero konsumurako, baina pixka bat egin baita ere bestelako ekintza batzukin, ekintza paralelokin pixka bat mezua indartu, eta bat izaten da, Nafarroa dituen produktu berezi andana horrekin, dastaketak pixka bat, nola esango dizut pixka teknikoki eta jendeak pixkat ulertzeko zeintzu diren produktu bakoitzaren bere izaeraren balore nagusiak. Olio bat, azkenean zerekin ez zera bere usaiarekin, bere kolorearekin, eta produktu pixkat egiten duguna da, produktu talde bat montuta izan zela 6 produktu eta horiekei sakondu. Beraientzat pixka baina jakintza gehiagokin azkenean joateko. Hori egin dugu Iruñeko kasinoan egiten ziren, eta egia da azkenean oso ondo funtzionatzen du, azkenean egiten dugu app baten bitartez jente apuntatzen da, eta jendea joaten da, eta gero egia da baita ere, kata bera ematen duten personak oso profesionala dira, bere jakintza azkenean transmititzen oso ona dira, eta berekitzen dizu bestelako espazio batera, ezta. Horretaz gain, Zibibox Kondestablen ere laun film proiektatu ziren, ez? Bai, pixka bat, jada bigarren, hirugarren edizioa egiten duguna, hartzen dugu pixka bat gastronomia eta landa garapena, desarrollo rural, azkenean gure landa inguru horren bi eje horrekin aukeratzen ditugu 4 pelikula, 4 film, eta pixka bat izaten da filmaren presentazioa, filma bera gero ikusi eta gero ondoren pixka bat mai inguru bat. Lehendabizikoak izan ziren Oro Blanco, urre zuria, Islandiako emakume behi abeltzain kooperatibako partaidea eta esne behi egiten duena, eta bera eta kooperatiben arteko afera, pixka bat azaltzen zuena. Gero Alkarraz, izan ginen baita ere, pixka bat landa garapeneko beste arlo hori apur bat isladatzeko baita ere azkenean gastronomian eta janariaren inguruan, eta gero azkenik izan ziren bi pelikula sukaldearekin eta maitasunarekin eta horrengo bizitzarekin lotuta, Cocinero de los últimos sueños eta Baldete izan genituen. Eta gira esan, oso harrera ona polita izaten dago. Beraz, bazuten zerbait komunean, ez, lau film horiek? Bai, azkenean, esan dizuten bezala azkenean da guretzat zen azkenean da Nafarroko agroalimentaria produzio tokiko horren islada izatea merkatua, baina horrekin batera mezua sakontzea pixka bat azkenean horren atzean zer dagoen, ezta? Batzuetan dago azkenean produktora beraren plazerra, beraren manejoaren jakintza, sukaldari bat bezala, baina bestalde batetik dago produktua nondi datorrek sortzen duen bere inguruan, nola mantentzen dizun azkenean espazio territorio batzuk, ezta? Bestela, imposiblea dira mantentzea. Orduan, jokatzen dugu bi mezu horiekin, pixka bat. Pixkate azkenean produktotik, gustotik aratago jogaz azkenean tokiko produktu baten eskaintza egiten dugunean. Bestalde, txikientzat edo jende gazteentzat egin zenuten edo antolatu zenuten pintura lehiaketa bat, ez? Bai, beste arlo bat daukagu pixka bat lotuta baita ere merkatuarekin eta gaztea eta txikiekin bat da pintura lehiaketa bat, Nafarroako akademia ezberdinekin azken harremanetan jartzen gera, eta 212 marrazki, pintura aurkeztu zian, bisaretan, handietan eta txikitan banatzen ditugunak, eta da oso aktu polita, azkenean ikusten dituzu beraien nola etortzen dira, bere posekin, bere kuadroekin, bere premiakin, eta horreik izango dira, Santo Domingo merkatuan izango dira esposizioan, finaleara llegatu zian guztiak, Eguberrik arte, Eguberri bukatu arte. Eta gero bestalde batetik baita ere, nola merkatua bera ere azkenean da, jentea biltzeko eta egoteko toki bat baita ere, merkatuan bertan ere izaten genituen kontu kontalarik, umentzako espazioak, azkenean sortzen duzu plaza bat, espazio bat, jende ezberdina bertan mogitzeko, eta umentzako bere espazio ere behar du. Zein zen pintura lehiaketa horren gaia? Pintura horren lehiaketa gaia nagusia da azkenean Nafarroako tokiko produktuen aurkezpena, nola aurkezten duzun marraztuta, ezta? Izan daiteke jaten, izan daiteke bodegoi baten, izan daiteke
zegoen bat oso polita, ardi bat betaurrekoekin, betaurreko gorriekin, orduan, da beti bertako produktuekin eta bertakoiko produktuekin lotura dauen bai animalia beraiek sortzen dutenak elikagaia, bai elikagaia bera platelean, bai da pizka bat akzioa bera jatea, denetik hori da probat. Beti alimentazioen, bertako tokiko produktuen alimentazioen inguruan. Claro, ezkenean txikiek badute imaginazio handiagoa, ez? Zuk ez duzu imaginatzen ardi bat betaurrekokin. Baina oso salatu da presentatu zelan, ez da? Da oso ekintza polita da. Eta bukatzeko nupen prestatu zenuten menu berezi bat, ez? Bai, aurten pizka bat arlo berria bezala pizka bat genituen praktikoan baita ere bertako produktua, tokiko produktua beste konsumoko espazio berri batzutara helaraztea, ezta? Eta, identifikatu genituen bi espazio, bata Nafarroako eta batez Iruñako hotel elkarteekin eta genituen beraiekin 10 hotelekin, pizka bat ikuste dut importanteenekin Iruñakoekin, genituen gozariak bertako produktuekin. Orduan, bere izaten eskaintza gozariakin, el almuerciko, el desayuno, pizka bat bakoitzak bere espezialidadeekin. Eta hori zen bat, eta bigarrena nupekin, Nafarroko Unibertsitate Publikoekin beren jantokian, Nafarroko Unibertsitateko arduradunekin eta jantokiko arduradunekin adostuta, egun horietan, 9-tik 11 arte, aste arte azkenean, komedoreko zerbitzuan, eman digu menu bat, eskaintza barruan zegoen menu bat osoa bertako produktuekin egindako eskaintza bat 3 egunetan. Pizka bat froga bezala eta baita ere guretzat ekoizle bezala eta intia bezala iruditzen zaigulako komedore kolektiboak eta oso arlo estrategikoa delako tokiko produktuen ondorengo postuetako garapenean. Eta zer zioen jendeak menu horren inguruan? Lehendabizi, bai beraiek, bai unibertsitateko arduradunak eta baita sukaldekoak, harrituta gelditu ginen, ze beraien jarrera gaitik eta ze posakin, holako gauzak egitea nahi zituztelako, ez da? Eta gero azkenen, holako eskaintza bat egiten dizuen berizgarria da azkenen funtzionatzen du. Azkenean, 60 joan da holako menutan. Behin astea pasata, zer nolako balorazio egiten duzue aurreko urteei begira? Lehendabiziko balorazioa, pizkat esan dizu bezala azkenen ekoizleentzat, bertako tokiko produktoreentzat oso ekintza garrantzitsua da, ze beraientzat azkenean ekonomikoki 5 egun hor kosto handia da bertan egotea eta salmenta klabea da. Orduan, aurten oso ondo lagundu du eguraldiak eta oso ondo lagundu du jendeak. Bai bertakoak eta kanpokoak eta alde hortatik oso pozik handia. Oso inpaktu ekonomikoa importantea, eta denak esan digute aurreko urteekin konparatuta askoz ere gehiago saldu izan dutela. Esan dira, ekoizle asko, 5 egun diat, baina ia denak izan dute egunen bat, produktoi gabe gelditzea, eta egia esan, jente asko pasatu da. Eguraldea laguntzen zuen, puente hori zen baita ere, eta alde batetik hori, eta gero bigarrena, pizka bat azkenean mezu hori, azkenean tokikotasun hori, konsumo responsabilidade hori azkenen inguruko ekoizletara eramatea gizarteratzea, hori azkenean ikuste dut baita ere, pizkanaka azkenean lortzen ari gehala azkenean gizartean zirimiri hori jartzen, ez da? Eta gauzatxoan mugitzen ari dira, basan dizut azkenean NUP eta hoteletako ekintza guretzat oso garrantzitsua da, ez da bakarrik hitz egitea, ondo bertako produktibo hitz egitea, guazen eramatea konsumotara. Dia guretzat elemento klabeak, eta ikuste dugu arlo hortan lortzen ari gehala nahiko importanteak. Hala ere esango zenuke badagola alde handia gerturatzen den jendearen artean eta produktuak erosten dituen jendearen artean? Osa, normala da ez gerturatzea eta hola, baino gero produktuak erosten dituen jendea? Beti, entzena, nola produktu ia gehienak, ekoizle gehien, holako merkatu batera aurkezten diena, beraien produktuak salmenta zirkuitoti o arruntetatik kanpo dauden, edo daude bakarrik bere inguruan, edo bakarrik feritan eta bar. Orduan, nahiz toki batera baldin bazoaz azkenean, zuk topo interesu eta beti daukazu sorpresa bat. Ez da zen, hau dago. Orduan, ez daukazu inongo esperantzaik ezer erosteko, orduan eroste egiten dezu, bilatu izan dezugurako, ez da. Bestetik, beste
klientean dana badago eta bezeroan da bat ibili dela azkenean da turista, eta turistantzat azkenean sorpresa bada, eta momentuetan, territorioa azkenean turistentzat oso garrantzitsua da, gastronomia oso garrantzitsua da, baina azkenean, eramaten den bertako harima zati bat, eta gero etxean jaten dut, eta orduan hori ere oso importantea da. Orduan, egia da, gero eta Folako Feri klasetan gehiago da jenteak topo egiten duena merkatuekin, eta haber zer dagoen, sorprendeme, eta pizka bat, harritu iazu pizka bat zer daukasun, pizka pentsatuta dijoa zena baino, ezta? Egunerokotasunetik pizka bat atkaude olako eskaintzak. Horreiti da sorpresa, horreiti da azkenean xarma, komunikazioa ere askoz ere sakonagoa da, ekoizlea eta bezeroa. Azoka horietan zein da gehien saltzen den produktua, zein da produktu estrella? Badautotan ez dizut esango zuintxari gera pizka rekopilazio guztia egiten, baina produktu familien inguruan, bi familia daude, Nafarroan bereziki eta merkatuetan bereziki oso klabeak. Bata da gaztagintza eta bestea da estia. Bai, daude esti pizka bat harrigarria, Nafarroan toki asko dauka, eta toki askotatik etortzen dira esti oso ezberdinak, eta merkatu hori biltzen dute bere salmenta zuzeneako. Eta gaztagana, bakizu azkenean Iolako Feri eta kaleko merkatu guetan bezala, gaztak, eta gure nik uste dut nekazaritzeko tokiko ekoizpen azkenen garrantzitsuenetako eskaintzan hori. Eta momentuetan gainera, gazta munduan ere variabilidade asko sakontzen nahi da, hauntza, behia, nasketa, kolorez berdietako gaztak, eta bar. Eta, azkenean nik uste dut oso eskaintza polita ondela orokorrean. Gero daude, azkenean txerrikien derivatuak, patxarana egon da urte baita ere, oso politak. Nola joan da aldatzen urtero azoka? Ez dizut esango, ere temporal larregin abide merkatu honetan pizka lanean, baina bai igezko urtetik eta oin bi urtetik honea pizka bat ikusi dudan azkenean ibilbidea postutan, izan da ekoizle txikiak gehiago gerturatzen dira, eta pizka bat ekoizleak dituztenak estrukturak eta bestelako salmenta kanala dituztenak, pizka bat horiek utzi egiten dute. Gehiago bilatzen du azkenean benetan salmenta zuzen hori behar duen ekoizle mota egatzen da. Orduan dago pizka bat ekoizleen soziologian aprobat olako aldaketa bat. Eta gero produktuen aldetik nik uste dut neko establea mantentzen dela orokorrean. Azkenean aurreko urteetan ere, adibidez, estiaren presentzia importantea da, baina egia da gorantza dihoala estia, ezta? Eta, gaztan eta hauetan ikuste dut, baita ere esan dizutenen bezala, pizka variabilidadea da markatzen duena, eta gero, beti gauza berriak aurkitzen dutenak, ez da, horten ere ondia pare bat puesto pizka bat eskaintza izutenak enbutidua, baina beikiakin egintakoa, orduan gauza pizka berritzaileak, ez da, jente azkenean bere etxeko produktuak nola bilatu revalorizazio handiago bat eta merkatu hori erabili pizka bat salmenta egiteko. Zer suposatzen du azoka honek ekoizleentzat? Salmenta zuzena klabea da, holako ekoizle txikientzat. Klabea da, pentsatzen azkenean beraien aksesua, beraien tamaina gaitik, beraien eskaintza gaitik, azkenean salmenta bide arruntetara llegatzeko komplikatua daukate, oso komplikatua, azkenean almena negoziatzeko ez daukate, orduan, beraientzat salmenta zuzena edozein formatatan, etxetik saltzen dutena, merkatutan saltzen dutena, oso klabea da. Baina bigarrena, pizka bat da, Feri bostegunekoa da, jente asko pasatzen da, eta ekonomikoki diru sarrera polita izaten da, oso potentea. Orduan, niretzat klabea da pizka beraien produktuen aurpegiratzea, jenteari eta gizarteari eskaintzea zein den ere balorea ematen duena, ezta? Baina batez ere gero baita ekonomikoki nik uste dut oso importantea da beraien kontuentzako. Ze beste azoka edo ekintza prestatzen dituzue urtean zehar? Reino Gourmeten inguruan azkenean da estruktura bat, azkenean Nafarroko tokiko produktu beriztuen pizka bat garapena eta promozioako lanea. Orduan, mila eskaintza ditugu. Adibidez, asteburu honetan bertan, 21ean, larunbatean daukagu Iruñan baita ere,
Santo Domingo merkatu ondoan Burgoseko plazan daukagu haragiaren festa, Nafarroko haragiaren festa, Aratxe eta Arkumea. Baina Aratxe eta Arkumea, gaina kontzertuekin, musikakin, kontalariekin, pizka bat festa daukagu, horren inguruan, ezta? Hor haragiarekin, baina, azaroak 3 da Erronkariko gaztaren eguna, ez Erronkarin. Horre parte hartzen dugu aktiboki, pizkat horren antolamentuan, eta etortzen dian ja herriberako barazkiak, 2 edo 3 ekintza baita ere, herriberan, eta hemen ere bai. Eta gero baita lan asko egiten dugu emetik kanpora. Pizkat azkenean Erreinego Urmetetik Nafarroa zaintzen dugu gure etxea delako, ezta? Hori ondo zaindu behar delako, eta gero ditugu kanpoan, bai estatuko bestelako kapitaleta, Madrid, Barcelona horretik ditugu ekintza dezente, eta baita ere erkidegoan gertutasun egitik. Eta pizka bat hor mugitzen dira. Orduan, ekintza handana, nahiko importantea da. Web horri aldean daukazuz, eta ez daukagu denporik aspertzeko. Zuk uste jendeak geroz eta garrantzi gehiago ematen diotela hemengo produktuei? Bai, nik uste dut, hori dela tendentzi bat, badatorrela azkenengo 10 urtean, sendotzen, azkenengo urteetan oraindik gehiago, eta pizka falta zaigu azkenengo puntu hori, pizka bat gertutasun hori eta bertakotasun hori, azkenean ez bakarrik egun berezietako, baizik eta gure egunerokotasunean, ez? Bai, eta hor ere, ikoizaren artik, guk ere, landu behar dugu gure sartzeko jenderen egunerokotasuna. Osea, dudarik gabe ditugula bertako tokiko produktu batzuk zoragarriak, asko dia azkenean, nozean behin daztatzeko, gozatzeko bereiekin, baina baitugu beste pila bat baita ere gure egunerokotasunen sartu daiteke zenak, eta momentutan guretzat pertsonalki gutxienez erronka nagusitako bat hori da. Horretik azkenean komedore kolektibotan eta horietako espazioetan azkenean horra sartzeko pixka bat gure egituraketa eta gure lanketa. Oso ongi bai, Joseba, hemen utziko dugu gaurkoz, beste baten hitz eginen dugu beste azoka edo kontu batzuetaz, bestela luzatuko ginateke, plazer bat izan da eta mila esker gurekin egoteagatik. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik Iruñeko udalak familia langilearen figura ezarriko du 75 urtetik gorakoentzako udal apartamentuetan, egoiarrei laguntza, bitartekaritza eta aholkularitza lanak egiteko. Helburua da figura hori epe laburrean egia izatea eta etxeko laguntza zerbitzuko langileek betetzea. Bat-batean udalak Iturrama auzoan dituen apartamentuek esperientzia pilotu batean parte hartu dute 4 hilabetez. Eta denbora horretan erabiltzaileek modu positiboan baloratu dute familia langilearen laguntza eta jarraipen lana. Bestetik, antzerkiaroak euskarazko 5 antzerki emanaldi proposatzen ditu udazken honetarako Nafarroko Antzerki Eskolan, azaroaren 22 arte. Zikloa urriaren 25ean hasiko da euskara ikaslei zuzendutako obra batekin. Eta beste 4 emanaldiak publiko orokorrari irekita egongo dira. 5 antzezlanek osatzen dute urriaren 25etik azaroaren 22era antzerkiaroa. Iruñeko udalak antolatzen duen euskarazko antzerki zikloaren udazkeneko edizioa. Nafarroko Antzerki Eskolak 5 emanaldiak hartuko ditu guztiak 7etan. Aurten berrikuntza gisa, zikloa aurkezteko lehen emanaldi berezi bat egingo da, helduentzako ikastetxeetako euskara ikasleentzat, aldez aurretik gonbidatuta. Eta gainerako emanaldietarako sarrerak 5 euroren truke saltzen dira irubebikoitza laeskueladeteatro.com webgunean eta Nafarroko Antzerki Eskolako lehiatilan. Emanaldia hasi baino ordubete lehenagotik. Amaitzeko Iruñeko udalak CAD Irabiako 11 urte zazpiko talde hartuko du joan den asteburuan Espainiako beisbol txapelduna izan zena jaurtitzeko makinarekin. Espainiako txapelketa Iruñan jokatu zen urriaren 12tik 15era eta 21 taldek eta 300 kirolarik baino gehiagok hartu zuten parte. 7 autonomia erkidegokoak, Kanarietakoak, Madrilgokoak, Kataluniakoak, Gaztela eta Leongoak, Valentziakoak eta Nafarroakoak parte hartu zuten. Iruñeko udalak horrela Irabia CAD bezalako klubek egin dituzten arrakastak eta eguneroko lana aitortu nahi izan ditu, sasoiz denboraldi beisbola bezalako kirol batean, minoritariotzat jotzen dena, baina bitxia bada ere Nafarroak 3 talde ditu urrezko maila naziolateko elitean. Beisbol Nafarroa, Iruñeko zezenak eta Irabia.
Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Laura Andresena dauka gurekin, Baztango udaleko gizarte langilea, arratsaldeon eta ongi etorri, Laura. Arratsaldeon, mila esker. Baigorriko eta Baztango gazten bigarren topaketa aurkeztera dator, zehazki urriaren 20tik 22 ospatuko dienak, eta oraingoan Baigorrin aurrekoan Amaiurren. Eta oraingoan atzoko, gaurko eta biharko sareak nor bizi da hizpegiren bertzealdean goiburupean. Konta iguzu zer esan nahi duzu honekin. Guk urte honen hasieran hartu ginen Baigorriko udalaren gonbidapena, nahi zutela elkarrekin zerbait ere egin, betitik historikoki sare horiek egon dire, hortaz izenburu hori, atzoko, gaurko eta hurrengoko sare horiek, eta beti historikoki aztanek izan du lotura Baigorrikin. Orduan, pixkot sare horiek indartzeko, bota ziguten gonbidapena, elkarrekin zerbait ere antolatzearena. Orduan, udaletik ongi hartu ginen gonbidapen hori eta udaleko zerbitzu desberdinak elkarrekin hasi ginen lanketa egiten Baigorriko animatzailearekin. Erran behar dut, udalean alor desberdinetako teknikariak elkartu ginela hau lan honetan, dela euskara zerbitzua, berdintasun zerbitzua, kultura eta gizarte zerbitzua. Orduan, erabaki ginen, horrengo sare horiek indartu nahi baldin baditugu, gure publikoa edo izan beharko dute gazteek, lehendik igual modu naturalago batean egiten ziren harreman horiek, berriz berreskuratzeko eta sare horiek indartzeko. Hortaz, erabaki zen 15 urte bitarteko gaztei luzatzea gonbidapena. Eta udaberrian egin zenuten Amaiurren, eta oraingoan Baigorrin, zergatik aldaketa hori? Izenburuak jartzen duen bezala, nor bizidan hizpegiren bertzealdean, orduan lehenbizin egin ginen hizpegiren alde bat ezagutu, Amaiur eta bere ingurua, eta oraingo honetan ezagutuko dugu hizpegiren bertzealdea, eta Baigorrin egoteko aukera izanen dute gazteek. Eta zertan oinarritzen dira topaketa hauek? Helburuak dire guk alorre desberdinak elkartu bai ginen, alde batetik euskararen aldetik da euskara sustatzea, euskaraz dire topaketa hauek, eta aberastea euskalkiekin, ezagutzea Baztango euskarak nola ze hitzak eta ze nola solasten den, eta Baigorriko euskara, orduan alde batetik euskara. Gero berdintasunetik ere, berdintasun lantzen da, eta topaketa hauetan hau ere helburu da, eta kulturatik Amaiurko topaketan, egintzen bunkerren inguruko egintzen ibilbide bat, orduan gure kultura eta gure historia ere lantzeko aukera izan zen, eta gizarte zerbitzuak aisialdi osasuntsu bat eta mendirtera bat izan zen, orduan horiek izan ziren helburu orokorrak, bakoitzak bere ataletik planteatzen zituen helburuak. Oraingoan Baigorrin bigarrenak ospatuko dituzue, antolatu dituzue, beraz, imaginatzen dut Amaiurreko topaketen valorazio ona, egin zenutela. Bai, valorazio positiboa izan zen, parte hartu zuten gazteek gustora egon ziren, guztira izan ziren Baztanetik joan ziren 19 lagun eta Baigorretik 17. Horietako 22 ziren neska eta 14 mutil. Eta agitz gustora egon ziren, mendirterakin, egin ziren bertze ekintzekin eta egiarran ez genuen suertea handia izan denborarekin uria egin zuen eta nahiko komplikatua izan zen, baina dena ongi zen eta hartu ginen, guk hasieran garrantzia emana genion historia ezagutzeari eta jarria ginen erakusketa bat eta bideo emanaldi bat eta
Eta, bueno, pues, bai hartu ginen, edo gaztek egin zuten balorazioa izan zen, ez, bai, aski ongi, baino ongi pasatzera joan gara ere bai. Eta baino txapa, ez? Bai, hori da. Orduan, orain kontak balorazioa aski positiboa izan da, eta uste dugu, eta balorazioak hori errantzigulako, zantzen gustora egon zirela, eta orain bai, Baigorriko plangintza guztiz diferentia da, eta uste dugu gazteen gustokoa izanen dela. Eta nola egiten duzue gazteen aukeraketa? Bialtzen da, hemen guk egin dugun deialdia, egin dugu institutoaren bitartez, orduan biali dire eskutitzak gurasoi, lehen erranduten bezala topaketak euskaraz dire, orduan de ereduko ikasleen gana zuzendu gara, eta izan dire institutora biali ditugu oharrak, institutoak banatu die guraso guziei, eta gero izan ematea udalan bitartez izan da. Da, Baztanei Amaiurren 40 plaza ziren, eta Baigorrin ere bai 40, 20 Baigorrindako eta 20 Baztanendako, orduan inskripzio izen ematearen arabera hartzen dire pertsona, guk ez dugu inongo hautaketarik egin, suerte izan dugu, ez diogula inori ez erran behar, egia da, pena dugu ez direlako plaza guziak bete, ez Baztandik ez Baigorritik, baina, behinpin ez diogu inori ez ezkoa eman behar. Konta iguzu pixkat asteburu honetako egitaraua. Erran behar dugu, Baigorritarrak kriston programazioa egin dutela, eta uste dugu orain bai gustora geldituko direla gazteak. Eta, topaketa hasiko da ostiral atxaldean, hemendik autobus bat aterako da Elizondoko Merkatu plazatik atxaldeko 6etan, gero han izanen da Baigorriko aterpera ailegatu, eta eginen dire ezagutza joku batzuk eta gero afaria izanen dute, eta gero gaubela izanen dute. Gero larun batean, goizean eginen dute bankako meategitara bisita bat, orduan lurra azpian dauden meategi batzuk bisitatuko dituzte. Gero berriz, bankan bertan bazkalduko dute, eta gero atxaldin eginen dute bidarraien raftina. Gero berriz atxalde apalean izanen dute denbora tarte libre bat, eta gero afaria, eta berriz gaubela. Eta gero igandean izanen dute pintxo lehiaketa bat, eta gero pintxo horien dastaketa, eta ja ordu batetan baztandarrek hartuko dute bueltako autobusa. Orduan, uste dugu programazio aski interesgarria dela. Kendu dituzu aurrekoari begira pixkat txapa haientzat zen gai hori, ez? Historia eta holan. Bai, lehentasuna eman diogu saretzearena eta gazteak animatzea parte hartzera, eta orain modu formal batean edo bultzatu den harreman horiek, ez, topaketa hauek eginez, gero modu natural batean egin ahal izatea. Orduan, lehentsi dugu gazteak ongi pasatzea, bai bankako meategitan ere bizitan hor esplikatuko da historia eta emanen zaila atzalpenak, baina bai iduritu zaigu, pixkon moldatu beharko zirela egonaldiak, eta gero, honek egia da, gure Baigorriko udalarekin harremana aski positiboa izaten nahi da, eta ikusten dugu luzera harreman honek aintzina segitzen aldu duela, orduan, joanen gara poliki-polikinaka, importantea da ere bai gure historia ezagutzea eta ikustea zer lotu digun, baina, joanen gara ikusten pixkot zen modutan egiten aldugu hau, azkenin helburua da, sare horiek sendotzea eta parte hartzea bultzatzea, eta parte hartze hori egotia, bai erabaki dugu pixkot entretenigarriagoa izaten aldiren ekintzak egiten. Aurreko topaketan egon ziren ikasleek errepikatu dute oraingoan ere? Gehienak, bai. Orduan hori seinale ona da. Behin Baztandik errepikatzen dute honetzak. Bai.
Eta pentsatu duzue aurrerago adinez aldatzea edo ez dakit, edo beti utziko duzue tarte hori? Ez, joanen gara ikusten eta gero, bueno, egia da, guk antolatu gintuen apirileko udaberriko topaketa hauek, gero uda bukaeran iraian izan dire hizpegiko bestak, gazte asanbleak Baigorriko gazteekin ere antolatutako besta. Orduan, bueno, ikusten nahi gara, honek ere bertze elkartzeko moduak ez bakarriken instituzioetatik, bai modu ez natural batean ere, gazteak hasi direla gazte asanbleatik elkartzen beraien artin ere bai. Orduan joanen gara ikusten eta bueno, gu herritarrek proposatzen duten proposamenei edekia gaude. Orduan, bueno, etortzen bazaizkigu adibidez herri txikietako eskolak, ez? Nahi dugu 8-10 urtekoekin edo 6-8 bertzelako ekintzak egin ez dutela izan behar ere asteburu osoko topaketak, ez? Uste dut lehenbizko pausoak ematen hasi garela eta Baigorriko udalekin eta teknikariarekin harremanak aski onak dire eta lan egiteko modu bat ja finkatu dugula eta bai udal barreneko teknikarien artean ere bai. Orduan, uste dugu emaitza desberdinak izaten aldira, proiektu desberdinak eta idea desberdinak. Hau hasiera bat izan da eta uste dugu epe luzera ere bertze proiektuak ere ekartzen dituela. Aurrekoan ez bezala eguraldia ona izanen da edo begiratu duzue? Egiarran ez dut behinpin ez dut begitu denbora eginen du eta bueno, han Baigorren erraten zutena, behinpin larunbata goizean lurpean pasatuko dute, orduan nan igual zaigu denbora, atxaldin, bueno, denbora txarra balima dago, barraztina emozionanteagoa izaten alda, eta gero pintxo lehiak eta aterpean bertan izanen da, orduan, bueno. Uste dut denborak ez digula horren bertze baldintzatuko antolatua dauden ekintza. Gainera, Baigorriko aterpea kriston aterpea da, kriston instalakuntzak ditu, orduan, aukera dago hor ere dinamizatzaileek ekintza desberdinak egiteko denbora arrontxarra balima da. Norekin joanen dira gazteak? Egonen dira irakasleak edo nortzuk? Bai, hemen egintzeliken Baztango udalak kontratatu zuen dinamizatzaile enpresa bat, eta oraingo honetan Baigorrin egin denez, Baigorriko udala arduratu da dinamizatzaile horiek kontratatzeko. Orduan egonen dire talde hortan 4 profesional. Bat da Bixente dela udaleko animazioko teknikaria eta gero bertze 3 begirale egonen dire. Eta ze espektatiba dituzue honek hontan? Espektatibak onak, lehen erran ez duten bezala pena dugu ez direla plaza guziak bete, azken orduko baja pare bat ere izan dugu eta azkenin bazanetik 12 gazte joanen dire, horietako 11 neska eta mutiko bat. Eta, bueno, alde hortatik pena pixko bat, zeren iken baginun margen pixko bat, parte hartze gehiago izateko, baina, bueno, uste dugu hori programazio interesgarria dela eta nik uste ongi pasatuko duten. Gutxinaka ohitura bilakatuko da eta indar hartuko du, ez agian? Gure idea hori da. Ez dakit gaitasuna izanen dugu urtean 2 topaketa antolatzeko, baina joanen gara ikusten eta ohitura den zerbait ere bihurtzea espero dugu bai. Oso ongi ba, Laura, plazer bat izan da zurekin hitz egitea eta ea zer moduz doazen eta ea eguraldi ona egiten duen. Mila esker zuei aukera emateagatik kontatzeko. Mila esker. Esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.